andoainen hondakinen prebentzio murrizte eta biziklapenaren printzipioekin bat egiten dugula adierazten nahi dugu, eta horretarako norbanako eragile publiko, pribatu eta erakundeek elkarrekin urratsak emateko borondatea dugula erakutsi nahi dugu. Horretarako, lehendabizi, sensibilizazio eta pedagogien oinarritutako urratsak emateko konpromisoa adierazten dugu. Helburu horrekin abiaraziko dugu gugandik hasita, tú, yo, nosotras, nosotros, ekimena. Gugandik hasita, norberak bere etxean, lantegian, parkean hartutako erabaki konzit eta txikiekin, aldaketa nabarmena emateko modua gure eskura dugulako. Horregatik, gaur hemen aurkezten dugun akordioarekin, gugandik hasita andoaindar guztien aurrean gure konpromisoa adierazi nahi dugu. Behan sinatzen dugun andoaingo alderdi politikook honako akordioa jendarteratu nahi dugu. Bat, hau sinatzen dugun alderdiok, bat egiten dugula hondakinen prebentzio, murrizte eta biziklapenaren printzipioetan. Hondakinen kudeaketa eredu ekologiko, ekonomiko eta arduratsu bat nahi dugu andoainerako, eta horretarako udalari dagokion eskuduntzak garatuz. Bi, andoaindarrekin eta herriko eragileekin batera, lan ildo eta ekintza ezberdinak eramango ditugu aurrera. Alde batetik, sentsibilizazio eta pedagogian urratsak emango dira. Eta bestetik, birziklatze datuak hobetzeko neurriak hartuko direla. Gako hauetan oinarrituta. Organikoaren bilketa selektiborako edukiontzi marroiaren sustapena, sortzaile berezientzako bilketa espezifikoa, birziklagarriak ez diren gaiak errefusak, sortzea murriztuz eta altzarien bilketa egokian arreta jarriz. Hiru, bide hau aurrera eramateko Tolosaldeko mankomunitatearekin eta lurraldeko erakundeekin elkarlanean jardungo du beharrezko laguntza logistikoa eta teknikoa jaso dezan. Lau, herriko eragileekin, gugandik hasita ekimena abiaraziko duela urrats hauek herritar guztien artean eman dezakegu.